Beno, azaldu behar dugu gain nola kargatu katalogo batetik gure herramienta paletatan paleta grupo bat. Horreneko gauza, iriki behar dugu navegador de contenido. Navegador de contenido hontan dauzkegu katalogo batzuk berez defektuz AutoCAD ekartzen diuna, egu kargatu behar da guk egin deuna eta karpeta partetakatutako karpeta baten gordeta daukena. Ematen dio agregar katalogoa, bila behar dugu hemen agregar un katalogo de sitio web existente edo bestela karpeta batetik, eta gure kasun sartu dugu hemen. Orokorra, bat imiron tokat, katalogoa. Eta da, Tolosaldea katalogoa guk sortutako katalogo bat 3 paleta dituna, talde baten sartuta. Onartu, eta hemen azaltzen da kopia Tolosaldea katalogoa. Beti eransten zaio kopia hori. Barrun, daukeu talde bat, grupo bat, Tolosaldea izenekoa, eta 3 paleta. Elektriziade simboloak, sukaldeko elektrogailuak eta komuna. 3 batera, txertatu behar dugu gure herramienta paletatan, gure espazioan. Eskubiko botoia eman da, baina dira paleta herramientaz, eta ikusiko dugu nolamen erazten dien eta grupo hori. Grupo ikusteko, hemen bazterren eskubiko botoiari eman da, ikuste ditu daren grupo guztik. Hemen dago Tolosaldea, guk sartu den grupoa. Eta hori ikusten die, komunak, elektrizide simboloak, eta sukaldeko elektrogailuak. Baina, egitea okeu, hemen edozein simboloa gure marrazkian sartu.